Familia Laguna programa ongi etorri eskolara proiektuaren baitan dago. Proiektuak kulturartekotasuna lantzen du eskoletan, irakasleekin, ikasleekin, komunitatearekin eta familiekin. Familia Laguna programak jatorria beste herrialde batean duten eta iritsi berri diren familiak eta bertako familiak harremanetan jartzen ditu. Programaren helburuak ondorengoak dira. Eskolan kulturen arteko harremanak sustatzea eta hauek bizikidetza egoki baten eredu izatea. Familia etorri berriei harrera inklusiboa egitea eta familia hauek euskarara eta euskal kulturara gerturatzea. For my family to participate in Laguna Familia, what it means is that it's like a life-saving program. What can take me about 2 or 3 months to achieve, I can achieve in a day because I'm a friend with the local. Put me through everything that I need to know about the society. Bi familien arteko harreman hori sortzen da eta elkar laguntzea, elkar ezagutzea, bakoitzaren kulturaren ezaugarriak elkar banatzea oso interesgarri iruditzen zaidan eta hala izan da. Bertako familiak bidelagun gisa jardungo du eskolara iritsi berri den familiarekin. Eskolako informazioa eskainiz, auzoko baliabideen berri emanez, beste gurasoak aurkeztuz eta etorri berriari euskara eta euskal kulturaren berri emanez. Helburua, beraien artean gertuko harremana sortzea izango da, kulturen arteko elkar ezagutza sortuz. A mí me ha servido para todo lo relacionado del colegio y también para conocer familias euskaldunas. And it's also helped my children in the school. I help them with the assignment, especially with the Euskera language, since we are using Modelo D, which is all in Euskera, todo Euskera. Pasaden ikasturtean, 300 familia inguruk parte hartu zuten programan, eta balorazio orokorra positiboa izan zen. Hainbat familia euskara ikasten ari dira, eta beste hainbat eskolan aktiboki parte hartzen hasi dira. Programan parte hartzera animatzen zaituztegu. Esperientzia aberatsgarria izango da. Anima zaitez, parte hartu! Anima zaitez! Parte txipa! Animate, animatu zaitez! Animatu eta parte hartu! Anima zaitez parte hartu.